Naiz irratian, bigarren kafea. Iritsi deguna! Gaur bigarren kafearen 100. saioa dugu eta hau ospatzekoa da! Champaña denontzat, kafea denontzat, opariak denontzat, musuak denontzat. Zertze euskal tombola? Baditu sariak denontzako, baditu sariak zuretzako, etorri eta jokatu, etorri gurekin. Nik ere nire nahi dut, Ospatzea etorri naiz, justu gau. Karo, maitena. Zuk kalku egiten nahi zinean. Zuk esan zen, ber, 100. saioa ze egunetan izangoa. Aste artea, bani, aste artetan jongo nahiz. Hau da azkarragoa, listagoa eta bizioa. Badakizu nolakoa naiz, nik juergazalga naiz gainera, beraz, zinuen, hau, bueno, bertan utzi. Celebrate good times, come on! Celebrate good times, come on! Let's celebrate. Gaur ordea ezin dugu behar bezala gauzak ospatu. Bueno, aizu, ezin geha keixatu, saioa konfinamenduan hasi zenuten, etxetik. Eta zu kasi konfinauta iritsi zinen 100. Aizu! Gutxigatik libratu zu, Ni animatzeatik zan. Baie! Gora bihotzak! Eta bera galtzak! Hola! Hori ato zan. Bale, ja, Bale. Ez nik izan indun, guain behintzat elkar ikuste gehala, ez da? Eta ospatuko deula nola bai 100 saio. A ber, goikalek zenbatin zituen? Goenkalekin zituen 3.708 ez banago oker. Ba, antzeko parecido. Bueno, eunekin ere hasi izan. Laiztera rapatuko etxeu. Inigo, zu hasieratik zaude hemen, ez da? Baitalare beti da iristen den azkena. Arrazoi. Uila, ostra! Beti Eta kartera gabe. Eta zer prestatu diguzu ospatzeko? Ez da. Hau, sorpresa. A ber, baino. Bera, zu jun pentsatzen. Gu efemerideekin hasiko gara. Gaurko egunez jaio zen Julieta Venegas, mexikar abeslaria eta kantugilea. Mire, bai, Banua, me voy. Lo que había en él, porque no tuviste el valor de ver quién soy. ¿Por qué no escuchas lo que está tan cerca de ti? Solo el ruido de afuera y yo, que estoy a un lado, desaparezco para ti. No voy a llorar y decir que no merezco esto, porque es probable que lo merezco, pero no lo quiero por eso. Polita, Zondo prestatu zunda konponduzun kamara goiuri. Hola dona ikustu doi, Bueno, eta ikustu da, Bosnia Serbia zinema zuzendaria ere, gaur egunez jaio izan. Eta Juan Mari Torralda, euskal idazle, euskal zain kazetari eta soziologoa. Aurten guztaiaren 31 zendu zen. Eta hau, goiuriri asko gustatuko zaio gaurko egunez, Murder on the Orient Express, Orient Expressko iketa filma estreinatu zen. Baina zarra edo berria? 1980. Kutxa kulturizan da hori.
74ko Sidney Lumetek zuzendu zuen, Albert Finney, Lauren Bacall, Martin Balsam, George Clooney, Jean-Pierre Cassel, Ingrid Bergman, Jacqueline Bisset, Sean Connery, antzezle mordoa bildu zituen filmak. Olala, Ba bai, asko gustatzen zait pelikula hori. Eta bakizu ze gustatzen zaiten baita? Zer? Tom Odell abeslaria. Eta bera ere gaurko egunez jaio zen. Haundia. Being used all on another love, another love. Oh, my tears have been used all on another love, another love. Oh, my tears have been used all. Bueltan etorriko Euskalo hartzen zaizu hori hori. nintzen. Bueltan joango zaizu. Eta Freddie Mercury gaurko egunez zendu zen. Zein? Freddie Ah, ok. Mercury. Bai. Ibilitentu, favorez, Bikauzka biltza hola bisat aztoratuta. Guztiontzat ezaguna Queen talde Britaniarren abeslaria izan zen. 1981 urtean hil zen bronko pneumonia batetik suspertu egin ezin izan zelako. Rock and rollaren abeslari handienen artean, 18garren ateratzen Rolling Stone aldizkarian. Eta, bakizuen Montserrat Caballerekin ere lana egin zuela. 1982an Bartzelonan egin ziren Joko Olimpikoetarako ereserki ofizial egitea erabaki zuten abesti hori. Ba, zena izu esatea. Aitzaki dozeinek balio digu, baina hau ona da entzuteko. Turning inside out, floating around in ecstasy. So don't stop me now. Don't stop me, 'cause I'm having a good time, having a good time. Shooting star leaping through the sky like a time. Bueno, Maitena gero Goiuri kontatu behar dizuna. Zer pasatu da? Zure laguntxo Goiuri zera kontatu behar dizu. Benetan? Benetan! Gero etzingo dugu. She's the only queen. Oh my gosh! Eta ulertu nahi duenak uler dezala. Gaurko egunez Kopito de Nieve edo elur malutatxoak munduko gorila albino bakarra hiltzen Bartzelonan. Oh, Kopito! Bai, zetena. Oh. Kariño hartu nion, naizta Bai. pertsonalki ezagutzen ez duen. Superpolita zan. Bai, txuria. Malutatxo. Oso txuria. Malutatxo, serio? Oizu, Kopito, malutatxo. Elurrito. Uy, Jesus. Oi. Elurrito, malutatxo. Elurrito. Oi, bueno, entzun No. dezen ezbait eskimalek 400 hitz dauzkatela elurra izendatzeko? Bai. Bagezurra da. Mila 1911an Franz aizue. Ikasleak mesedez entzun. Markatu. Bereño. Esan. Historia klase txiki bat emango dizuet. Bota. 1911an Franz Boas antropologoak deskurrituzun, elurrarentzat 4 hitz zituztela eskimalek. Urte batzu gehoxo, Benjamin Worf linguistak esan zuen, ez, 4 ez, 7 dauzkate. Eta hola pixkanaka, Ba, igual 100 iritsi ziren, nola? Elurretan kantari dabiltzak, marigorringo eta kilkerrak margotu ditu. Esaten hon esango zerbait elurrai buruz. Esan daiteke beraz, zera, eskimalekin alako elur pilota bat egintzala eta mitoaz no joan zala, ez da? Ufa! Ez dakit txarra izan dan edo ona izan dan. Bida, olaixe. Bueno, Txarra beto. izan da. Venga, ikastaroarekin jarraituko dugu. Bota. Euskal Lexiko etnometeorologikoaren azterketa kulturala ikerketaren arabera, euskeraz omen dauzkagu 431 hitz elurrarekin erlazionatuak. Bueno, seguro,
Inazio Artxogak denak dakizkila. Gure Juan Inaziok, seguro. Seguro. Baina, a ber, adidatzu botako ditego zer? Venga, aipatu ez dutenez gure elurrito, gure Elurrito, malutatxo, malutatxo. kopitoen ibeitzakin hasiko naiz. Aha, Bida, hori esateko gehien erabiltzen dugun hitza da elur maluta. bai. Baina andoainen adibidez, elur malko esaten diote. Ah. Polita. Bai, eta mungian, antzeko, edurmako. Hoi bakizu zer dan? Negun katarokin zaudenen, edur malko esan beharren, edur malko ataz dizeizula. Wow. Nahikoa dugu, Neiz ez dute abixatu, Ni uste nuen programa beste gauzatik. Nola zan jaurlaritzaren kanpaina ora? Mugarik ez, drogarik gabe. Hori da. Eta, bueno, Lapurdikoain bat herritan edurluma erabiltzen dute. Oso politia da, bai. Edur luma. Bai, eta Bizkaiko Dima herrian oioluma deitzen diote. Eta Bermeon adibidez, edur larrosa. Eta Baztanen, anizen zehazki, elur zati, esaten dute. Zederra, zenbat eta ze aizakita insakonak dira denak. Nere amonaren abizena elur bidezan. Oh, Oso polita da. Bai. Abai da? Bai. Ba, hitz hauek guztiak pilatu, eta igor estankonak ingo luke nik uste poema eder bat, ez? Eta Iker Laurobak eta Markus Estebanek abesti bat. Josu Iztuetak, Agurtzane Belauntzarenek edo Angel Kuerdok ziur munduko beste txokoetan elurrari nola deitzen dioten badakitela. Jordanian, Australian edo Marokon, adibidez. Edo Maria Romero Laspiurrek elur maluta itxureko belarritakoak ere egingo zituen, noiz bait? Eta Dorleta Kortazar, Ane Guevara edo Tarana Karimek ere seguro badutela ipuinen bat elurrarekin erlazionatuta. Beti ipuinetan pentsatzen, Eta Kontxita Beite edo Marimi Galderi galdetuz gero ziur elurrarekin bizipen asko izango dituztela. Eta gaur ez dugu elurrik, baina Sierki Dami eskatuz gero, pam! Ziur magikoki elurra azalduko zela gurean. Eta elur malutak bezala dantzan hasiko lirateke Oiana Barela, Pantxika eta Illeria, Oiana Besga, Nerea Gurrutxaga edo Jon Maia. Eta bitartean Iñar Sastre pianoan, edo Iago Bastiazaran txistuarekin. Buah, zenbat emozio. Igual emozio gehiagi, Dona Peianezi laguntza eskatu beharko diot. Bueno, zenba jende pasaden bigarren kafetik un programa hauetan. Noski, goxo-goxo tratatzen ditugulako. Badakizue, lehenengo kafea esnatzeko eta bigarrena gozatzeko. Eta etorriko dira, gehiago noski guk jarraitzeko gogoa behintzat badaukagu, eta ipatu ditugu hemendik pasa diren pertsona askoren izenak, baino gaur saioa amaitzeko saiatuko gara egiten errepaso txiki bat. Baina aurretik, sorginak izango ditugu izpide. Sorginak izenpean, sorgina izari buruzko disiplina anitzeko erakusketari buruz ariko gara. Gainera, gure sorgin maitenak parte hartzen du erakusketan. Beste emakume askorekin, Gurean edukiko dugu gaur Miren Atxaga. Eta Marenak proiektuko Iane Pardo ere elkarrizketatuko dugu. Baina orain Dona Apeian izekin hasiko gara! Azaroak 24 ditu gaur, 100 saio bigarren kafeak, eta... Asteartear gara! Hori txistoinik inun, ja, Kopiona, Yuri Kopiona! A ber, pez dagoen, Zuekin, Maitena Salinas! Arratsaldeon Euskal Herria, ni beti prest! Ai, gure sorgin Maitenak esan dezunean, esan zaizenun gure sorgin maitatuenak ere, ez da? Ez que oraindik, orain. Zuekin, Goiuri Ezeiza! Eta badakizuen hor dagoen gurekin aspaldediko partez! Dona Peianiz! Txatxeon!
Bueno, eta barkatu izketan ari zitzaizuena, Inigo Asensio gaur berandu iritsi naiz, gaur berandu nabil, gaur munduaren amaierako itzordura ere berandu iritsiko nintzateke. Seguro. Ala beharrez. Emaiozu. Ui ba, bai. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Ba, kantu hau Dona Pellanizek eskatu du. Dona, baina ze juerga giroan etorri zean, Bai, hor dago bihotzean juerga. Uapa! Bai, esan digute, gaur ospatu baina asko desmadratu gabe, eta orduan txilau giroan pixkatora, Gutxinaka. Barratxaldeon guztioi, arratsaleko 4:16 momentutan naiz irratiaren sintonian zarete bigarren kafea dau, 100. bigarren kafea. Eta askotan kontatzen dut, baina, eski apirilaren 20 hartan, hasi ginenean, azkenekin oso ondo ze pasako zan, eta gauza nahiko xelebrea zan etxetik programat egiten hastea, konfinamentuan, ezkenekin uste genuen, maiatzerako gauzak normal izango zirela, gero ekainerako, gero udara eta gerorako, eta pentsa nola gauden. Eta orain pentsatzen dugu datorren hilabeteko izango dela, baina akaso ez, edo akaso bai. Auskalo. Ai, txori malo. No Man No Jimmy Sachs version, Oliver Kolecki eta Jimmy Sachs. Nik azkeneko antzerkian lenguan. Oian amaritorren ikusten. Utzi mezua seinalen negarra egin nula. Bai. Zuke bai uste. Nik bai. Ba, 100. programa honek izango du berezitik akaso zerbait, baina usadioari, tradizioari, egunerokoari ere heldu behar diogu, eta guk maite duten itzorduari ez diogu inongo aukerarik uzten ies egiteko. Nola egingo dugu, nola hasiko gara? Nik 3 dauzket, igual bat botako dit ja? Bai, esker hor, 100. programa. Ala! Bokititia bat orain, gero bestea? Bai, hasi. Ba, lehenengoa izango da, jake lurrarekin eta malutekin aritu zareten, asko maite dut, Mara izeneko norbait ezagutu, uste dut, Ipar Afrikan asko ematen den izena dela, arabiar jatorriko izena edo, eta norbaiti kontatzen diozunean, ni naiz hizkuntza txiki baten herri batekoa, eta bertan Mara hitzak onomatopegikoki esan nahi du elurra erortzen ari dela. Eta gustatzen zait asko jendeak nola flipatzen duen, historia pixkat goxoten balin badezu, eta konturatzen direnean bere izenak ze esan nahi daukan munduko beste errealitate eta mundu ikuskera txiki euskaldun hortan, oso politi izaten da. Eta maite dut Mara hitza norbaiti azaltzea, ezagutzen ez du norbaiti azaltzea, gure Mara hitza, norbaiti azaltzea hori maite dut. Ze polita. Urrengoa zein da? Niri bidaz zabiltza, edo zu hasi bestela. Ez. Bota, ez zu. Ez zu. Maitena. Quítame tú pa ponerme yo. Venga, ba, ni maite dut euskeraz hitz egitea. Gaitasuna, ahalmena izatea, eta jakituria nahiko, nere egunerokoan erabiltzeko zergatik, nere gurasoak euskaldunak ez zirelako. Euskal Herritarrak bai, baina euskaldunak ez, nire aitona amonek ere galduztuten euskera. Beraz, ondorengo belaunaldiek ikasi dugu, ikastolaren bitartez, eta lagunen bitartez, eta hitz eginez. Eta ordu niretzako oso garrantzitsua da, niretzako da altxor preziatu bat, hizkuntza honen bitartez pentsatzea, sentitzea, ze hizkuntza bakoitzak ematen dizu ahalmen desberdin bat. Eta gure euskerak ematen digun aukera, zabala, bihotzetik eta gorputzetik bizitzen dut, eta horregatik eskertu nahi nieke, bai nire gurasoei, eta bai guraso askoei naiz eta euskeraz jakinez, nola nahi izan zuten gero urrengo belaunaldiek berreskuratu, edo agian zerotik ere ikas zezaten. Eta berei esker, hori, niretzako omenaldi txiki bat egin nahi diet, ze askotan ahaztu egiten zaigu jende guzti horrek egin zuen apostua, eta horri esker, oraindik, euskera sendoago badaukagu, eta praktikatzen eta bizitzen jarraitu behar dugu.
Ba, horren arira nik maite dut esan duzun hori bera, nire identifikauta sentitzen naiz, biak erdaliz. Dira nahi eta amak euskarakin bai, garai hartako kontuak eta garai hartakoak bakarrik ez politikoki, baita generori dagokionez, ziurrenik aiton euskalizuna izan balitz nera makakin guzuken, baina amonak zikin euskeraz eta aitonarentzat akaso etzen eroso egia, sorginark bere sorginalabekin haren hizkuntza egina da izatea. Transmisio emakumen bitartez. Eta transmisio hura eten egintzen. Baina ama, egunero hor daukagu, entzuten, eta ulertzen du uste baino gehiago, niari naiz eskubritzen bigarren kafe entzuten duenean, idazten didalako hau edo beste eta zari zarete, ostras, ba, zerbait, haurtzarotik edo badagor, eta ulertzen du, nik uste nuena baino gehiago, beraz, gure guraso belarri prest, sasi euskaldun horientzako ere, ba muixu bat. Eta zere maite dut abaieri? Nik maite ditut, maite dutak. Ze... Meta maite duta da hori. Meta maite duta, eske gustatzen zait, eta oso ariketa polita da, eta naiz eta irratian ez egon, nik uste mundu guztiak egin beharko lukeela, ze jartzea pentsatzen, ze maite dut, eta gauza pilat maite ditu, baina batzutan igual ezka kontuatzen, eta orduan maite dut jarri diazuen erronka hau egunero maite dut bat esatearena. Ni maite dut, zuk Inigori egindako paria. Hori izan ere maite dut. Horti botatzen dizut, amue. Gaur uparitu diate liburutxo bat. Maite ditut, maite. Maite dut. Zer ikusten duen ikusle dugunek. Bat aurraixo jartzen mazo. Hor gutxi gora bera. Eta hemen daude, azken hilabetetako maite dut batzuk, urriaren zort... Esan noiztik noiz. Bai, adioz, irakorriko dut bat. Urriako 30. Nik esan omen nuen, gehiagirik gabe ondo sentitzea. Sagardo botila, kafea, izozkia, ze gauza polita ondo egotea gutxirekin. Adibidez, hori zen maite dut bat. Edo beste maite dut bat, hola, trrroma usaz. Venga. New Yorkeko baleteko dantzari izandako emakumearen bideoa. Gogoratuko duzue, Alzheimerrak jota zegoen emakumea eta bere uste dut biloba jartzen diola arekazetan dantzautako pieza bat eta emakume hasten da besoak mugitzen. Bueno, egia da, maite duten zerrenda egitea ere osarik eta ona litzatekela. Eta maite dut oparia egiteko hartutako lana, ze badakit saio bila ibili behar dela hau osatu alizateko, maketazioa, argazki bakoitza edo irudi bat orrialde bakoitzarentzat, bueno, zora, garria, ez azaroaren 3 maitenak esan zuen. Maite dut Mikel Reparaz gurekin egongo dela. Bai, oso fanan egon horretan. Oso zalea. Eta egon zen, ze polita. Goiurik esan zuen, zer moduz nagoen galdetzeko idatzi eta deitu didaten pertsonak. Konfinatutan egon? Eta nik esan omen nuen, maite dudala... lagumatek udan ontan italiar kafe makinan kafea nola egin erakutsi zidan behatzarekin nola estututa horrek izan behartzuen maite duda, baina sarrera murgildu gara eta erregin zait kafea, etxean gundelako, eta noski etxean eneuken kapsuladun hili kafetera italianarekin ari nintzen, eta derrepente hasi ginen sarrera egiten, audioak ere etziren oso luziak sukalderaino joan alizateko eta kafea errezen, eta kafea hasi zen hor praska bota, eta maite dute. Eta esan behar nuen, batetik entzuleak streaming bitarte zuen maite duta ere bota diezagukezue. Gauza ederra da. Telefonoz ere bai, Goiurik esango dizu eraintxe gure WhatsApparen telefono zenbakia. Noski baiet, 6-8-8-7-4. Ez. Naiz irratik. Ai, hau etzan, txoin. 6-8-8-7-5. A ber, nastu ingo dituzu, 6-8-8-7-5-4 telefonoan, bota zuen maite duta WhatsAppez, streaming bitartez ere bai, noski, eta esan behar nuen, oso harik eta ona dela, gure bizitzan balantza desorekatzea, eta askotan gorroto dugun, edo aserretzen gaituzten, edo gaizki sentiarazten gaituzten, edo gustoko ez ditugun gauzak oso presente dauzkagula, eta maite ditugunek, bizkate, eta uste dut ariketa ona dela, maite ditugun gauza guzti horiek burura ekartzea, zerrendatzea, orokitzea, azken hilabeteko zure maite dutak. Ola, zerrendatxo batean jartzea. Bai, askotan aztu egiten ditugu. Eta hori izango litzeke, maite dutak gorpuztea, nola baite. Ez da, Dona? Hala da. Baina Donari ere eskatu behar bere maite duta. Jo, zuek ikusita, nik maite dut emozioen kontagioa, edo ez dakit nola esan, ze gaur fisikoki nekatua etorri naiz, eta emozionalki, eragina daka horrek
niretzat, eta etorri naizonea, eta ungarren programa, dakazuen motivazioa, gogoa, alaitasuna, bizipoza, eta zuen arteko harreman, batean, aztu zait nire nekea, emozioak, kontagiatu zaizkit, eta hori asko maite dut. Gauza bat esan baizut, pertsona batik idatzi zit esateko, haber bazkaldu orduan, mozkortu ingean, oso motivatuta omen gaude. Ez gara mozkortu, ez gara Eta mozkortu. alare motivatuta gaude, gu gehalako, olako xekoak. Bai. Gure aurdunaldietan zer pasatu zen ez dakigu, baino izan bagara horrela. Bai. Edaten deunen okerro. Hobeto. Hau da balantzan abezela, edaturen hobeto. Gero okerrago, baina ziren hobeto. Bueno, eta nik 3. maitu dut daukat. Jo, Si izan dituzu hiruak? Ez, eske bat izan da improvisatua. Denbora gainera datorkigu, gaur daukeudena programa potolo benga bota. Eske gaur maitenak eta goiurik esan diate inoiz ez dietela esan maite ditu dala. Eta ez, nik asko maite ditut. Eta horren esan, nire 3. maite dut azeaten zuek. In a sentimental mood. Duke Ellington eta John Coltrane'en abestionekin hasiko gara! Behin esan zidan lagun kataloniar batek, tete, es que como os cuesta a los vascos decir te quiero. Arrazoia zuen, kosta egiten zaigula euskaldunei maite zaitut esatea, edo, baina ikasten joan garelako, edo desikasten, baina ez, orokorra... Ez iruditzen zer txarra esatu behar nik gauz balioan jartzeko. Zoitura txar hori esango nuke daukagula, ez? Eske orduan konturatu nintzen, serio? Iriki besoak, iriki begiak eta iriki bihotza. Gauza eta pertsona zoragarri pila ditugu, gauza nun jarri atentzio, ez? Da. Eta testu inguru hontan, emozioetaz eta gorputzaz, eta emozio gure ongizatean duten eraginaz hitz egin behar dugu. Dona peianiz nidarekin, dona maite zaituzu ere. Baita nire. Esan bertan un eskerrik asko. Ja, asko zobeto. Nizu, bueno. Ete bua, bueno, vale. Baina, etzigu, zu emozioetaz eta gorputzaz bintzen. Hori bai. Hori zein gado. Nahi dezu hasi gure Instagrameko jarraitzaile esan dutenarekin? Venga, oazen. A ver, esatuten. Guk aldetu deu, gaur egungo egoera dela eta aldaketa nabaritu duzu emozioak bizitzeko eran. Eta erantzunen 100 esan du. Bai. Ez daukagu ardi galdurik hemen, ez. Denak esan dute? Bai. Señale polita edo, ona esan barru, baina señale polita dela iruditzen zait, azkenean aldaketa bizia sakona bizitzen ari gara, eta horrek ekartzen du mugimendu bat, argi dago, bai gure bizitzeko eran, eta noski baietz emozioetan ere bai beraz jendeak hortaz konturatzea, uste señale oso ona dela. Identifikatzea ezta, hori ja, aurrera pauso itzela da. Seguro, dagoela jendea, bizitzen zela aldatu, edo asko aldatu, edo ez dudan nabaritzen. Baina aldaketa badago, eta ikuste aldaketa horrek gure barruan dakanera gina, señale dolanera esango nuke. Eta horregatik ekartzen dut gaia pixkat mai gainera, edo mikrofonoetara, ikasturte berria hasi dugu, ikasturte aurrera dijoa, eta nire aldetik ere, eskola ezberdinetan egiten dut lan, irakasleak, eta, hezitzaile ezberdinak formatzen, eta, ikustenaren izenare bizia dela iruditzen zait, bai helduen aldetik, eta bai aurretik, bai gustatuko litzaidakela hitz egitea pixkat ezberdintasun horretaz, ez? Heldu bezala nola ari gara bizitzen hau, eta heldu bezala nola ari gara zaintzen haurtzaroa eta gaztearo hau. Beraz, zuretzat egin daola isiltasun bat, esan ez, bai, dena Euskal Herri guztia dago hemen. Duke Ellington eta John Coltrane isildu diala, eta Euskal Herri osoare, bai. Eta esan dute, zer esan behar diguzu? Bai, gai lodia da, eta egia esan, azkenengo hilabetetan lan handiarekin nabil, proiektuarekin, eta,
beharrak ikusten, jendea ere bai ikusten nahi da, ostra, emozio asko mugitzen nahi dira hemen nola lagundu, nola eta zer egin behar dugu, eta ondo egin nahi ditugu gauzak, eta baliabideak behar ditugu, ez? Orduan, hausnarketa potentea izaten ari naiz, eta bueno, hoxe ez, nola eramaten ari gara hau, aldaketa hau, ez? Azkenean, mugak ditugu, muga handiak, eta mugekin kontentzioa dator. Eta kontentzioa dakagunean, adibidez, gorputzaren tentzioa ezin da mugitu, ezin dezu korrika egin, ezin zara jolastu, ezin da kalean egon, gorputzean bizitzen ditugunez emozioak, emozioak ere hasten gara emozioiek kontenitzen. Eta horrek eragina handia daka, lehenengo nola gauden egunerokoan, ez? Estresa, antsietatea, amorru handia, horrelakoak ikusten ari naiz, eta neure ere batzutan esaten dut zer gertatzen ari da hemen, ez? Azkenean, errepresio handia dagoenean, kontentzio emozionala egitera, horretara juten gara nahi gabe, ez? Eta hori, uste honi eutxi behar diogula, eta buelta bat eman, ze uste horrela denbora asko ezin dugula jarraitu, egia esan. Bai, eta parra egiten dut, baino askatzeko da. Tentsio askatzeko da. Zehar bideak behar dira. Nahi duzu jakin gure entzuleak zer egiten duten emozioak askatzeko? A ber, Kirola? Kirola? Negar? Mendira joan? Pianoa edo akordeoia jo? Oi? Bai? Oi, nik ebai detoi, beste norbait idatzi hori. Baina ez, ez? Ja, ez, nik ez. Idatzi, ikonoen bitartez, a ber, hieroglifikoa. Haze, ona. Esku bat idazten, gitarra bat, zerbeza bat, eta kafe bat. Interesgarria zerbezarena. Nik nuke ez da gize zentriza izan, baino amodioa, musuak, sexua, horrelakorik ez dago. Goxotasuna inork ez du jarri. Ber, itxoin. Korporalidade pixka bat. Dantzatu. Dantzatu, oso korporala da. Dantzatu. Surfa. Erre. Nahiko antitabakoa gara hemen uste labuk, ez? Bai. Gero utxiko digu tabakoak eta alkolari. Edan. Jan. Negar. Masturbatu. Bueno, bez. Irteerak nazi. Barkatu, nola da masturbatzearen emotikono hieroglifikoa? Ez hau ja ez da hieroglifikoa. Eta nola jakindu goiuri oizala. Lagun honekin emozioa komentatzea. Itxaso ingurura jun. Eta lagun batekinan bazkaltzea. Etxean dantzatzea. Dantzatu errepikatu da, Bai. Eta beste batek, eta ez du bizena esango baino, astelenetan bigarren kafean egoten da aurkezten. Esan du, ejem. Ejem? Xijam, ejem. Xijam, ejem? Ez dituzu emozioak askatzen? Astartetan etorri beharko duzu. In a button nose and 2 eyes made out of coal. Frosty the snowman is a adibidez, dela fitzeralekin abestu eta dantzatu dezakezu eta honek laguntzen du, Asko abesten dut adibidez. Asko abesten dut. Abesteak egiten du sistema linfatikoa, ez? Areagotu egiten du, orduan zirkulazioa, detoxifikazioa eta dena, hobera egiten du kirolak bezala, ez? Asko laguntzen diula, eta arnasa sakon hartzeak, ere? Eta gorputzak vibratu egiten du aizterakoan, eta hori ere oso zagerra. Nik gaur ekarri dizuet jolastxo bat, eta beranduago egitea pentsatzen, baina hartuko dugu orain. Bai, orain. Ja. Hoxe, badituzue hor txarteltxo batzuk, koloredunak, eta bertan azaltzen dira txartelako izan dago idatzia ekintza bat, esango genuke. Hola definituko diogu. Orduan, nire proposamena da, juni irekitzen, banan, eta esaten ze jartzen duen. Eta egingo duguna da, hausnartu edo bota, bai, honek balio du emozioa askatzeko, eta ze emozio zehazki askatu
lortuko zenukete hori egiten. Eta horretarako, hemen beste egunen batean esan dugun bezala, 4 emozio basikoak hartuko ditugu, beldurra, tristura, amorrua, eza. Vale? Poza ere askatu dezakegun emozio bat da. Orokorrean ez dugu egiten, bueno, konpartitu egiten dugu, baina, bueno, 4 horiek. Orduan, aber, ze bateatzen dan. Venga, hasiko naiz. Venga, Banaka, ez da? hori da, banaka, bai. Hobeto bestela. Eta kolorea dozi modutara. Bai. Vale. Mimoak jaso eman. Justo. Esan izan mimo esan nintzela. Izan da bizitza, Bizitza, bera, bai. Unibertsoak hemen zerbait esaten ari dit, ez? Jaso eman behar ditut dela. Oraindik gehiago. Pres nau, Euskal Herria. Ni hortako ez naiz oso euskalduna. Bueno, eta zer egiten dudan, nola? Zer, iruditzen zaizue erabat emozioa askatzeko? Bai, poza adibidez askatzeko erabat izan daiteke. Bai. Poza, bueno, batzutan mimoak jaso ematea ere bai, adibidez, tristurarekin egon daiteke erlazionatuta. Ze, bueno, babesa, bilatzen duzu, norbaitek zuez, ematen dizunean, zuri ematen jaso egiten dituzunean, eta ematen dituzunean agian zu ere, babestu egin nahi duzu bestea, edo lasaitu, zaindu. Hori da. Bai, azkenean, triste gaudenean, tristuran emozio ezberdinak sartu ditzazkegu ere bai, baina apal gaude, barruraka, ez dakagu gogo handirik, energia oso gutxi dakagu, ez? Edo bajua dakagula esan dezakegu. Eta orduan, goxotasun hori, intimitate hori, mimoak ematea, bai gure buruari edo bai norbaiti, edo jasotzea, laguntzen digu emozio hori bizitzen, sentitzen, eta sentitzen dugunean kudeatzen ari gara. Eta pozaren aldetik, hori egiten dugunean, egiten dugu poza bikoiztu edo, bueno, bai, konpartitu egiten dugu orduan hori, pues, haunditu egiten da, eta azkenean gustatzen zaintxazioa sortzen dugu. Asko gustatzen dut. Mimoa eta goxotasuna Euskal Herria. Bai, venga, harik eta gehiago. Venga, beste bat. Ni. Vale. Es que superan proposada gaurko. 10. Edo 1000 arte zenbatzea. Aha. Ez askotan esaten da, kontatu 10 arte, edo 100 behar dugun eren arabera. Bale, honekin, ze uste duzu, askatu egiten da emozioa? Nik uste ez. Nik uste erabiltzen dugula hau, emozioi plazaratzeko. Hori da. Tragatu ingo, isildu ingo naiz. Hori da, nola bai da, intentsitate emozionala geisteko, eta orduan bai, razionalizatzeko, aukera izatea, ze askotan, adibidez, amorru bizi batekin edo beldur handi batekin, ez? Tentsatu egiten gea, emozioak gainditzen gaitu, eta orduan lasaitzen dugunean intentsitate emozional hori, adibidez, 10 arte kontatzen edo arnaz hartzen edo horrelakoak, lasaitu egiten da intentsitate emozionala, eta orduan pentsatu dezakegu. Baina horrez dago askapen bat. Bai, dago beste kudeaketa mota bat. Orduan, dago emozioa lasaitu nahi bat. Orduan, askatzeko ez digu balio. Beste gauza batzuterako bai, baina askatzeko ez. It's a new life for me, yeah, it's a new dawn, it's a new day. Barkatu baino, hau da nire abesti favori. Bai. Toma! Nereare bai. Flipatzen hau, gauza hori pasatzen dienean. Fish in the sea, you know how I feel. River running free, you know how I feel. Ze gustatzen? Korrika egin. Nik nagoen mimoak eman eta jaso. Baina niri tokatu zait. Emango dizkizut eta hola elkarbanatzen ditugu. Vale. Plaza Inigo aurten ezin da korrika egin. Ez? Bueno, posible da, ni korrika iterateatzen naiz, bakar, korrika ezin da egin. Aekak esan du, korrika bertan bera geratu dela. Korrika egin. Korrika egiten, emozioak askatzen ditu, bai ez, ikusten zuen. Nere esperientzia personalean esango nuke ez gehiegi, baina egia da, badakit korri egitean endorfinak eta askatzen direla eta horrek lagun dezakela hormonalki pentsatzet esaterako tristura bide ematen edo?
Ez dakit. Ni tristura baino beste Antsietateari. Antsietateari, ez? Baina antsietatea azken uken oinarrizkoetan. Bueno, bai, baina Igual- antsietatea sartu dezakegu beldurra eta Beldurrarekin, Bai. bale. Azkenean da intentsitate bizia duen emozioa, tentsioa handia hori beldurraren karakteristika bada, eta energizuntxitzaile bada, amorruaren ezaugarrietako bat, eta orduan, bueno, ikusi dugun bezala, eta ikusiko dugun bezala, amorruan energizuntxitzaile gorpean baldin bazaigu kabo. Orduan, oso garrantzitsua da hori askatzea, nolabait sortzaile energi bat izateko gure barruan. Orduan, korrika egitea adibidez, asko laguntzen digu hori, mugimendu korporal horren bitartez sortzen diren hormonek askatu egiten dutelako beste emozioekin sortzen diren beste hormonak, kortisola eta horrelakoak, ez? Jurik esaten du. Eta, bueno, ni bai korri itxen dut Euskal Herria, hauek ez, baina ni bai. Eta pozarekin ere zer ikusia du. Bai. Ze korri itxen dezunean ere, zure metabolismo aldatu egiten da, azkartu egiten da, baina zuk diozuna, serotonina astendentzia botatzen, dopamina ere bai, eta nabaritzen da, postasun bat bezala. Osea, zure gorputza alaitu bezala egiten da, aktibatu egiten da, eta zure energia nekearen nekez bazina aurretik, eta gero korri egin ostean, asko zobeto, arinagoa, eta deskantshautago mantentzen zera. Hori da. Ez, sentitzen zera. Baina korrin beharren uzturrea junta itezke ere, bai? Juten naiz uzturreare, bai? Ez esan gure kasunez, osea, ni korri... Hor sartzen bakoitzari egitea. Hori da. Ni adibidez korrika ezai gustatzen baino bai, nabaritzen dut emozionalki kargatutan nagonean, antsietatearekin, estresarekin, korrika egitearen mugimendua egiten dudanean beste zerbait egiten, osea, jolasten adibidez, asko askatzen dut emozio hori. Ez da berdina portzentaien inguruan dijo, eta hau, bai, bihozkada 15 ikusia, bueno, bihotzen, ez, ritmoarekin. Eta gauza bat da, koipea erretzea, kemagrasaz deitzen zaio, eta ez da kardiobaskularra. Kardiobaskularra da, areagotu egiten dezu, hau da, zumendia juten bazea, aldapa gora bazuat. Uzturrea gora, goiurita biok, goaz anaerobiko alaktiko. Anaerobiko alaktiko. ATP bukatzei eta goia, ziztrikeri nora rastaka. Bueno, nik irekiko eturrengo. Venga, beste bat. A ver, bere irakutsiko diet lehen bizi. Arnasa hartu! Bai, nik asko praktikatzen dut hau. Asko praktikatzen dut eta jendeari erakusten diot arnasa ondo nola hartu, beraz, nire ogibidea ere bada. Barnasa hartu, ni adidez, loikia jun baino lehenago, nikiten detena da, bueno, jogakola postura batzuk egiten ditut, nire edo bizkarrezurra ere bai desblokeatu egiten dut, eta arnasakonak hartzen ditut. Horrek laguntzen dit asko, pakea aurkitzen, lasai egoten, arazoak alde batera uzten, beraz, bueno, laguntzen du askatzailea da, eta orekatzailea, esango nuke. Gustatzen zait esaten duzuna, ze jalotu duzu arnasa mugimenduarekin, eta ezin da egon arnasketa mugimendu gabe, izan ere mugitzen, arnas hartzen dugunean gure gorputzan mugitu egiten da, ez? Toraksa zabaldu egiten da, orduan beti egongo da mugimendu bat hor. Nik emozionalki hitz egiten dudanean arnasataz, beti esaten dut, emozioak gure barruan sartzen direnean, edo bizitzen ditugunean, imaginatu, emozioa sartu egiten dela barrura, da metafora bat, ez da ala, baina gure gorputzetik zabaltzen hasten da. Orduan, arnas hartzen dugun bakoitzean, oksigenoz eta airez betetzen dugu gure gorputza, beraz, emozioak bere gorputza txikitu egin behar du. Orduan, emozioa txikiago egiten da, eta erresago egiten zaigu hori kudeatzen. Esan berra dago gainea, antxietateak, berak, arnasteko era oso superficialera eramaten gaituela, goran mantentzen dela, golarrean, klabikularra deritzona, eta hori oso oxigeno gutxi sartzen zaigu odolean, ez? Ez diafragmatikoa edo interkostala erabiltzen badugu. Eta askotan hori erabiltzearekin bakarrik, zure sentimenduak edo sensazioak, emozioak aldatzen dira. Zeharo, hori da. Praktikatzea da. Arnasketari buruz ikusten eta asko dakizuela eta lan duzuela, zuei ere gertatzen zaizue ansietate egoeretan konturatzea arnasa oso goitikari nahi zartzen, zuei ere gertatzen zaizue. Bai. Hemen presioa nik nabaritzen dut, bebero, dena dago hemen. Orduan, esango nuke bizitzen naizela, hola, antxetatzen nagoena, orduan, ja bakarrik aldatzea, zuk esaten duzuna, bakarrik arnasketatik eta gorputzkera guztia, asko egiten du, gorputza mugitzea, emozioak mugitzen ditu, esan ere emozioak gorputzean bizitzen direlako. Eta orain etortzen burura aktoreok adibidez asko egiten dugu, edo erabiltzen dugu.
Arnasa, adibidez, mundu batetik bestea, batean jarri bartzea, sartu hartzea, ez, rol batean, egoera batean, antxietatea duzuna, eta orduan areagotu egiten duzu, superfizialago egiten duzu, eta errexago egiten zaizu gorputzaren bitartez ere emozioetara iristea. Beraz, badala zerbait, benetan praktikatu daitekena, eta hobetu daitekena, ez, bi aldeta. Gainera, arnaz hartu gabe hiltzen gara, orduan, arnaz hartu behar. Gomendagarria da, bai, segi arnaz hartzen, eta posibila dezue ondo kalitatez. Hori da, posibila dezue konstienteki eta zuen ongizatea bermatzeko. Venga, beste bat. Venga. Hau niri asko gustatzen zait. Zeona. Oiukatu. Zeona. Wow. Venga, bota, zenbat aldiz. Gehiotan, Inigo. Eski atzurte bete, Eta gaina bestionek gehitz jokoa duka. Ez esan. Ez? Ez dea, nola ez esango? Ni a ver. Venga, botatu bazu lasai gatuko zea. Hombre, arnasakon hartzea bezala. Hola. Ez, goiuriria bestia baskotan abestu dutela. Vale. Eta, zer dagoa bestionen atzean, a ber? Orain azalduko dizugu. Goiu egin nahi dut. Bizitasunaren nozenen. Bai. Abiste galanta, Goiu egin nahi dut, abeste zeaten. Jo, ez ona, Bueno. Segun zeinek abesten dizun, eta ze kontestutan, goiu. Koma, egin nahi dut, estamos a ver. Bueno, baina positiboa da, berez. Bai. Ba, nik esan behar nuen, oiukatzean asunto honekin, gehiago egiten dutela, pozik nahonen, aserrena honen baino. Bale, baina berdina da. Pozik gaudenean, gure emozioak askatzen dugunean, ari gara, askatzen evidentemente, baina konpartitzen. Eta pozaren helburua justo hori da, konpartitzea. Elkarbanatzea, sortzea eta sortzen jarraitzea. Beraz, betetzen dezu edo laguntzen diozu pozari bere funtzioa betetzen, eta hori oso positiboa da. Gero, oiukatu dezakegu edo zerren aurrean, ez? Bazuk esaten diozu bezala, beldurraren aurrean edo aserraren aurrean, hori askatzeko eta ja gure gorputzean ez egoteko. Eta txarrerak ore bai, Nik kotxean, estres momentu oso konkretuetan, esaten dezunen, beida, edo buia itxen dut, desataskatu moduko bat egiten dut, eta bestela nereak egin du. Bota izan ditut, baina kotxean, batzutan abestene bai, horrelako musikea jarri, eta... Baina zoragarria da, Egarra da, oso ona da. Askatzen dezu. Oso ona da, oso osasuntsua da. Nik ekarri nahi duan mezua da, emozioak gorputzetik askatu, egin behar dira, ez da gustatzen esaten, baina kontuan izan behar dugu emozioa beti kanalizatuko dela kanpora, beti. Edo zer gauzarekin, ez? Orain konten ditzen baldimaren nire aserrea, gero etxean nagonean lasaiago edo konfiantzazko jendearekin aterako detori. Orduan, kontziente baldimagea orain dugun aldarteaz eta hori askatzen baldimadugu, posible baldimada era sortzaile batean, hau da inorri kalte egin gabe eta gure buruari kalte egin gabe, askapen horrek onurak ekarriko ditu. Ze ez da emozioa geldituko kateatuta gorputzean, ze bestela emozioa gelditzen da hor gorputzean irtenbide baten bila, eta beti bilatuko irtenbide bat, eta bitarte horretan gure osasuna moldatu egingo du. Bai osasun fisikoa, bai mentala, eta bai emozionala, noski. Ezakit inoiz gertatu zaizuen egoera baten aurrean, sentitu ezin dezuela askatu edo konpartitu zuen emozionak, orduan burua hasten da, taka, bueltaka, egoerari behin da berriz. Eta horrek gure osasun mentala zeharo txikitzen du, ez? Eta nik uste gaur egun asko gertatzen ari dela hori, eta osasun fisikoa eta emozionala ere moldaketa asko izaten ari da, baina batez ere mentala gaudeten gabe buruari bueltaka, eta horrek esan ditu zerbait dagoela hor barruan askatu beharra duena, orduan guazen kasu egiteari gorputzan dugun horri, eta askatu, oiukatuz, dantza egiten, jolastuz, korrika egiten, mendira igotzen, arnasa egiten, edo behar dezun moduan. Gorputza mugitzea oso lagungarria da,
eta gero disiplina ezberdinak daude hori egiteko, ez? Da bakoitzak bilatu behar du, gehien gustatzen zaiona edo beraintzako egokian dena, baino importantea da emozio hori askatzea. Eta, igual esan, porque la enredan. Gaina, ez pentsatzen nintzela badago esaldi bat, nire iruditzen zaitela oso lagungarri izan daitekela entzule guztientzat, niretzako izan baita ere, eta da, gorputzak garras oihukatzen du, buruak ezin duena edo buruak isiltzen duena. Horrek esan nahi do, psikosomatikoki ere espresatzen ditugula gure ezbeharrak edo ezinegonak, eta gorputza erabiltzen baduzu aldiz, agian gaixotasun bat baino gehiago ez edukitzera ere, ez, iritsi zaitezke kontrakoa egin beharrean. Hori da, bai, eta azkenean, egunerokoan osasun txuago izaten, ez, importantea da, eta batez ere biziari garen egoera honek eskatzen digu mugimendu handia, eta justo bakagu kontrakoa, beraz, alba ezue bilatu zuen txokoak mugitzeko etxean, baldin bada zuen gelan edo dutxan, oihukatuz edo kotxean, ez? Oso teknika sinpleak dira, eta ematen du eroa gaudela, baina eske oraintxe bertan dakagun egoera, eroa da. Orduan, eroa izatea agian salbatzen gaitu. Izan gaituzuen, ez? Ero zentzudunak. Hori da. Zer konta bizin moduaz Basa mortutzen diren orduaz Fruituak jaso nahi eta ezin duaz Egunen zaudile Nire abesti hau asko gustatzen zait, eta zenbat alitan oihukatu dut hau etxean, dena ematen askatzeko. Etxarri, Lide, vaya petatiks de tema, Pentsa, eta orain, Etxarri eta Lide ekarri nahiko bagenitu ekarri gurera, Lierreko lagunak, egingo genuke... Ze hau Etxarrik egin zuen, eta beste hau Lidek. Keep calm and bigarren kafe. Barkatu abesti ardi demozteatik, Etxarri igual gakatuko ninduke. Baino, azalpen bat zuen. Nunbaitetik izango da. Bueno, lehen aipatzu duzu, dona tabakoa, alkohola horren inguran era osonaketatik egin bar genuela, emozioi eta gorpuzteari edo dagokionez, eta egin barko dugu agurtu horretik. Bai, hor dago 100 eta milaka kontatzearen oso antzeko eragina izan ere, tabakoarekin, alkoholarekin, drogekin, ematen du askatzen ari garela, baina ez gaudu askatzen, reprimitzen ari gara, edo are pixkat gehiago ies egiten ari gara. Azkenan drogak ies egiteko era bada, eta batzutan hori behar dugu, baina etengabe egiten baldin badugu, eta gainera pentsatzen baldin badugu, ez behitu nire emozioak askatzen dago, eta mozkortu egiten naiz, ez da ala. Gertatu daiteke mozkortzearekin, agian, zure mentalidadeaz lasaitu egiten dela, orduan gehiago askatzen zarela, perfecto, baino konstiente izan bar gara, hor ez dagola askapen konstiente bat, eta dagola represio bat, eta ies egite bat. Orduan, begiratu ere bai, kontziente izan hortaz, eta kontuz jarrera, tengabeko jarrera hoiekin, ez? Eta askapen emozionala eta mugimendu emozional hori geroz eta konstienteagoa izan, lagungarria egoa izango da. Jakina bai, sistema nerviosoa deprimitu egiten da alkolarekin, eta hori askotan azten zaigu beraz, noiz behinka dena bezala. Ena bezala. Bizitza baita ospatzeko dago, eta nahi duenak egin dezala baino, jakin da, mendira igotzen ari bagea, igual ere gorputza ez gaude zaintzen ari. Oreka bat, baina zaindu zuen gorputzak, zaindu zuen buruak, eta zaindu zuen emozioak gaur inoiz baino gehiago. Dona Peña Nieto, mi esker. Zuei. Ni papertxo batzuk geratu zaizkit, baina gero asko gustatu zait. Nehiro bat. Rikasko. Zuei. Bueno, arnastu ondo, eta aire libre eta freskoa balin bada. Hobeto. Hobe. Sing this song, I'm
fresh air all over the world. I wanna dance, I wanna sing this song. I wanna feel it all night long. I wanna dance, I wanna sing this song. I'm bringing fresh air all over the world. I have some fresh air. Take a deep breath. I have some music. Come by my side, no time to hide. I have some fresh air. Take a deep breath. I have some music. Feeling the vibe, no time to hide. So I come to no man's land. I don't want no war. I just got the mic in my hands. I just wanna make you feel right, go and come. And I bring this brand new style straight from my heart, taking the bad minds apart. Only in the sky leaves a star. Oh. So I come to no man's land. I don't want no war. I just got a mic in my hands. I just wanna make you feel right, go and come. And I bring this brand new style straight from my heart, taking the bad minds apart. Only in the sky leaves a star. Oh, I have some fresh air. Take a deep breath. I have some music. Come by my side, no time to hide. I have some fresh air. Take a deep breath. I have some music. Feeling the vibe, no time to hide. If you're feeling the blues tonight, let me in, I'm gonna sing you something new. Close your eyes, let your body fly. I'm telling you there is no drama in this room. You can't deny, I see your feet dancing, moving to the rhythm of this tune. The less you think, the more you feel. Let's just follow the beat under the moon. If you're feeling the blues tonight, let me in, I'm gonna sing you something new. Close your eyes, let your body fly. I'm telling you there is no drama in this room. You can't deny, I see your feet dancing, moving to the rhythm of this tune. The less you think, the more you feel. Let's just follow the beat under the moon. I have some fresh air. Take a deep breath. I have some music. Come by my side, no time to hide. I have some fresh air. Take a deep breath. I have some music. Feeling the vibe, no time to hide. I wanna dance, I wanna sing this song. I wanna feel it all night long. I wanna dance, I wanna sing this song. I'm bringing fresh air all over the world. I wanna dance, I wanna sing this song. I wanna feel it all night long. I wanna dance, I wanna sing this song. I'm bringing fresh air all over the world. Ez zaizue gertatzen igual norabaitea deitzen dezue, eta kaixo, bai, nor da, eta naiz irratia naiz, eta hor dago aukera basartzeko bukle batean, naiz irratia naiz, amaiera gabeko bukle batean. Ba, begira, hau ez dugu mikrofonotik kanpo hitz egin, baina egia da, problema de xente ematen dituela, ze, klaro, hau pa kaixo, Asier Arrasti naiz. Eta hor tarte bat egiten dut naita, naiz irratiko gazetaria. Bestela, klaro, zuk dena entonazio berdinean esaten baduzu, hau pakaixo egunon, Asier Arrasti naiz irratiko kazetaria. Esaten du, ez pixkat iztotela edo zarela. Hau euskaldun berria da. Kaixo, Asier Arrasti naiz irratikoa. Asier Arrasti naiz irratikoa. Nizautzen du tipo bat, deitzen dena aiam.
Oh, no. Eta hau egia da, ingelesezko klaseetan, what's your name? Eta I am, esate zen. Eta irakasleak esate zion, Oh my god! a ber, ez dezu ulertu. A ber, igual ez dezu ulertu zu. Nire izena, I am. Bai. Asteburuko aria. Larun bat eta igandetan goizeko 8:00 12:00. Naiz irratia. Eskapotablea hartuta, aminen mendira, badeleko lan batzutan aizte freskoaren bila. Teniseko zapata beltza, xera txuria, krema 50 eta marikina margazkia, suketa dorian. Ezkerrean martxuri gorri, eskuinen ekisa, esanien itxoiteko egin behar. Ba, senyorita bat akelarre batian abestiarekin, Koban taldearen abesti zoragarri honekin, ematen diogu hasiera gure sorginak tarte berezi honi. Atzo inauguratu zen Tolosan, sorginak izenpean, sorgin ehizari buruzko disiplina anitzeko erakusketa. 3. geldialdia du erakusketa ibiltari honek, Zeurretik Donostian eta Durangon izan dute ikusgai. Atzean, estatu guztiko 51 emakume artista daude, gai honen inguruko erantzun artistiko bat ematen, Empoderarte elkartearen proposamenari erantzunez. Empoderarte zer da, emakume artisten nazioarteko elkartea, emakumeen problematikaren eta horrek gizartean dituen implikazioekin lotutako gai buruz hausnartzen duena, bere erakusketa guztietan. Beraien helburu nagusiak zeintzuk dira, artista ezaguraztea, gizonen eta emakumeen arteko berdintasuna bilatzea eta indarkeria matxistaren aurka borrokatzea ere. Sorgin ehiza entzuna dugu sarri, bai, baina orduan pasatzen ere naturalizatu egin dugula, esan genezake. Mitifikatu ere, akaso. Gizarte bezala behar bezalako tamaina eta ardura hartu ez dugularik. Europak 15. mendetik 18. mendera bitartean, aldaketa politiko eta sozial sakonak izan zituen. Estatuen eratzea, lurrez jabetzea eta jabetza pribatua sortzea, nekazarien matxinadak, erlijio gerrak, krispazio handiko testu inguru hartan emakumeek jazarpena pairatu zuten eta sorginkeriaz, magia beltzaz eta deabruak hartuta egoteaz salatuak izan ziren. Arguzia beldurrezko giroa sortu zuen. Oro har, salaketa jasan zuten emakumeak sendatzaile, emagin edo aztiak ziren, edo lurren ezagutza zutenak. Emakume haietako asko bakarrik zeuden ere, alargunak izan zitekeen, gizonik gabekoa ezagunak izan ziren, menderaketzak eta errebeldeak. Akusazioak interes pertsonaletik egiten ziren eta eldarnio kolektibora egiten ziren. Kalkuluen arabera, 250.000 emakume inguru akusatu dituzten sorginkeriaz. 250.000. Eta guztiak errez bazituzten ere, gehienak irainak eta torturak jasatzen juzten. Ez zegoen emakumerik salbu, pagaburu izan ziren eta gainerako herritarrentzat gerta zitekeenaren erakusle gainera. Bestalde, garai huraxe izan zen kapitalismoaren ernamuina, eta ez kasualitatez. Lurrak eta etxeak kentzen zizkieten, haien ezagutza nitxoekin eta bizirauteko moduekin, esan bezala sendalariak eta emaginak zirelako, gelditu nahi bazuten edo besterik gabe elite boteredunaren beharrei erantzuten ez zietelako hiltzen zituzten. Izan ere, metodo antikontzeptiboei edo abortui buruzko aholkuak ematen zituztelako. Eta ondorioz, emakumei beren gorputzen kontrola izaten laguntzen zieten. Arriskuan jartzen zituzten kapitalismo patriarkalaren interesak beraz. Guzti honen inguruan arituko gara, erakusketako komisariotako batekin, izatez Iruñarra dena, eta horren bizitzen Tolosan dagoena. Bera Miren Atxaga dugu. Arte plastikoak izan dira bere bizitzaren eragile, gazte-gaztetatik marrazkilaritza artistikoarekin, margolaritzakin, buztigintzarekin ere aritu da. Marrazkilaritza artistikoa eta margolaritza Iruñeko arte eskolan ikasi zituen eta bertan arte aplikatuetan, buzigintzan, hain zuzen ere, graduatu zen 70. hamarkadan.
80. hamarkadan grabatu gintza eta argazkilaritza ere ikasi zituen kasken. Jendeko arte ederren akademian, Flandrian. Miren, lehenik eta behin, arratsaldeon, plazerra da zuen edukitzea. Kaixo, kaixo. Eta hasiko gara agian zure obraz hitz egiten, zure kasuan zer aukeratu duzu eta nola espresatu edo nola burutu dezu suaren elikagai jakintxoa titulupean duen edo titulua duen zure obra. Bueno, nire lantxo hori da 3 argazki dira, serie bat da, eta orduan oso esplizitoa da. Oso esplizitoa, pixka batzu komentatu duzun bezala, bueno, pues, duela mende batzuk, 15-16 mendetik 18 mendera, emakume askok eta askok zepairatu duten. Lehendabiziko argazkian agertzen dira esku batzuk, emakume baten eskuak, eta aingeru loreak, kalendulak dauzka. Eta horrekin adierazi nahi dut, garai hartako emakumeak sorgin izenaz ezagutzen direnak, omen ziren emakume batzuk naturarekin lotura handia zeukatenak, ezagutza handia landari buruz, belarrak eta senda belarrak, ze azken finean garai hartan jende xumearen osasuna haien esku zegoen. Hoiek bai ziren bertako mediku, sasi mediku, eta emagin, eta horrelakoak, ez? Gero bigarren argazkian agertzen da atxiloketa momentua, eta da oso argazki espresionista egia esan, pertsona berberaren eskuak, hola soka batekin lotuta, eta 3. argazkian agertzen dira esku berberak, baina sutan erretzen. Hori baitzen asko eta askoren patua. Bai, eta esaten da gainera erretzen zituztela hilerrietan lurperatuak izan izateko, hau da, espiritualki ere bai, akatzeko. Bazuen sadismo, itzela guzti honek. Bai, ze asko eta asko hilda zuden lehendik torturapean. Eta hoien irudiak eta ezurrak eta adibidez Logroñoko prozesu ospetsu horretan, 1610, hor, ez dakit 11 sutara kondenatu zituzten, eta 5 lehenago hil zituzten torturapean. Eta hoien ezurrak eta irudia egin zuten. Bai, badagoela behar bat, gizarteratze behar bat, nun emakumea, seinalatua izan behartzen behin eta berriz. Zergatik Euskal emakume askok jazarpena pairatu zuten, beste toki batzuetan ere eman zen, baina ze faktore eman ziren garaiaietan Euskal Herrian bereziki sorgin eiza hain bortitza izateko eta hain ezaguna izateko era berean? Bueno, garbi dago. Ze alde batetik, Euskal Herria oso herri txikia da, Pirineo inguruan kokatua, eta justo garai hartan sortu ziren 2 potentzia. 2 potentzia elkartu ziren botere erlijiosoa eta botere politikoa. Orduan, arriskua. Hego aldetik, Gaztela izan zen, botere politiko eta erlijiosoa batuta, eta iparraldetik, gero, Frantzia izango zena. Orduan, 2 botere hoiek, 2 potentzia hoiek, dira potentzia hegemonikoak, zabaltzaileak eta berdinzaleak. Berdinzaleak, hori ere importantea da. Hoiek, eskultura batek ezteak, diferentea garenok zituzten onartzen eta gaur egun ere ez, ikusi besterik ez dago. Eta orduan, zer gertatzen da? Alde batetik, Europan zuko ondo esplikatu duzun bezala, bazegoen sorginen inguruko bildur hori. Eta gero bestaldetik, oso garbi dago, kultura bat suntsitu nahi duzunean, emakumeak zigortu egiten direla. Emakumea baita, hizkuntza, ohitura, kulturaren transmisorea. Eta orduan, behin, emakumea zigortu, hori suntsitzen baldin baduzu, ez dago transmisiorik, akabo, agur, bai? Beraz, hizkuntza ere, jartzen zituzten gaina oso gaur egunez, parrarazitaen egiten digutena, parrarazi hau da distantzitik ikusita jakina, ze aitzaki jartzen zituzten adibidez, sorginkeria leporatzeko.
Ez? Hori badakizkizuzu batzuk, eta benetan direla gaur egun, atentzioa ditzen digu, ez? Hain surrealista iruditzen zaigun gauza bat gaur egun, akaso hemendik 200 urtetara, gaur egun egiten oraindik, ez? Baliatzen dugun indarkeria hori ere surrealista izango da etorkizunean. Eske, honek hildo luzea dauka, alde batetik, niri ezait buruan sartzen, adibidez, pensatzen duzu, holokausto, bai? Hori izan zen, izugarria. Imaginatzen duzu orain souvenir denda batean judutarrak jartzea modu erridikulo batean, bere sudur handiekin, ez dakizera eta beste. Osea, hori ez genuke onartuko. O esklabutzaren kasuan, esklabuk, ez? Baina, sorginen kasuan, hor dauzkagu, emakume itxusiak, zarrak, garitxuz beteak, holako hilekin, erratz gainean. Eta ez da zer gertatzen. Erromantizatu da, ez? Mitifikatu dugu irudi hori, eta agian akaso haratago joan gabe, ez? Gelditu gara, ez? Sorginak, ze gauza ederra, sortzen zuten, eta sistemaren koda diren baino asko zer esakonago da, ez da, sistemak berak ez suntxitu zituen, sistema bera nahizuelako boteretsuagoa izan, ez? Kapitalismoaren sorkuntza horretan geunden. Ze interes zuden horratzean besteak beste? Bira, eske lehen komentatu didazu eta ze sorgin seinale topatzen ziren, eta hori hildotik dator, justo 17. mendearen hasieran, Lapurdilla Frantzia zen, bai? Eta orduan, Lapurdin gertatzen zena gauza bitxia, bere gizartea oso feminizatua zelako. Alde batetik, gizonak itsason egoten ziren, eta lehorrean emazteak, emakumeak, bai? Orduan, Lapurdiko emakumek zeuzkaten normalean, garai hartan, Europa guztian, emakumek ez zeuzkaten botereak, adibidez. Negozioak egiteko, sinatzeko, salerosketak egiteko, klaro, ez dagoen gizonik, eta emakumeak zuden hor, eta emakumeak egiten zuten, jauta jabezien. Gero estaldetik, Frantzia osoa zen feudala. Baina Lapurdi ez, Lapurdin bazeuden ustaritzeko gorteak, eta hor ordezkapen bat zegoen, berez herritarrena, etxeko nagusien bitartez. Herri bakoitzak, etxe bakoitzen nagusik, ordezkapen sistema bat zukaten, eta han horiek zeukaten batez ere boterea. Orduan, bazeuden bi jautxo txiki, eta orduan, karo, amorratuta zuten, esaten zuten Frantzia guztian, hemen, jainkoa bezala biziko ginen, baina Lapurdin egon behar zien gorte hoien esanetara. Eta orduan, bata bestearekin ondo gelditu ziren, eta azkenian bordelera deitu zuten, eta bidali zuten Pierre Lancret inquisidore ospetsua. Tipoa zer zen, tipoa magistratua zen, jesuitekin ikasia, eta bar. Eta orduan, tipoa Lancret zen euskal fobo bat, akonplejatua gainera. Hori denak, Gauza hauek egiten dituztenak, denak oso akonplejatuk die. Zalantzi gabe. Orduan, zen, misoginoa, euskal foboa, bere aitona monak. Pako osoa zeukan, horrelako zerbait egiten duena. Batak besteak hartzen du, ez? Hori da, pakete osoa. Miren, begira dauko zaudela oraintxe, urbildu pixka bat mikrofona mesedez. Gehiago, urrun xamartza du eta... Hola. Hobeto. Orduan, gizon hau bidali zuten, eta karo, alde batetik, berak, bere euskal odola esan dezagutzen bere amatxi, bere amona euskalduna zen, ez? Eta, euskal abizen ez dukaten baina aldatu egin zuten, Lancret da frantzesa, beraiek hartutakoa. Karo, euskaldun odol hori zen, arribeltz bat, bere kurrikulu frantses peto horretan. Orduan, sartu zen, sekulako egurra ematera, gero, misoginoa zenez, bestean beste, bai? Eta bere konplejoak zirela, hasi zen, Andreak ikertzen, ea senarrarekiko fidelgarritasuna zeukaten, edo promiskuak ziren, edo apaizekin auta beste, hortik hasi, eta orduan, hasi zen, seinaleak lehen galdetu idazula. Berarentzako,
latin ezen beste zen hizkuntza zen diabroaren hizkuntza. Bai? Orduan denak euskaldunak ziren, denak diabroaren hizkuntza hitz egiten zuten. Gero, emakumek zukaten botere horrengatik oso emakume arroak ziren. Baina hori zen, claro, baina hori zen diabroak emandako arrokeria. Gero, diabroaren gurutzea. Lauburua oso errotuta dago, gaur egun eta ikusten duzue hor etxetan eta horrela, tailatan lauburua zegoen, eta apainduratan ere bai, jantzietan eta horrela. Hori zen diabroaren gurutzea. Gero, sagarra, gure kulturan oso errotuta dago, bai jateko eta bai edateko. Eta orduan, claro, hori zen, fruto de bekatuaren erabilpena, ez? Gero, garai hartan ja, sexua tabua zen, eta bakizu zen nolako pelak eramaten zituzten ez, zakilka pelak esaten dena, osea, ezkongabeak zakilatente, eta ezkontuak pixka teroria. Gero horren inguruan gainera hitz egingo dugu, hemen diseinatzaile bat dugu, Amarenak firmaren atzean dagoen Oiane Pardo, eta horren inguruko baita, proiektu berri bat du. Baina hoiek ere ez, sexuaren espresio buru zuten. Hori ere, diabroarena, eta gero, parranda egiten zituzten, bilerak, eta lehengo ritual zaharrekin ere lotura handia zegoen. Osea, hori denok badakigu, kristautasunak ere ritual zaharrak hartu zituela, San Juan Zua, edo gabonak, edo... Asko bere ganatu zituen, ez? Gero izenak aldatu, eta... Claro. Baina, 12. mende arte horrela, ez zegoen hori persegituta, baina gero ja hasi ziren. Eta orduan, emakume hauek askotan parte hartzen zuten, Lapurdi aldean, Lapurdi eta, Hondarribi eta parte hortan, ohitura omet zegoen, ilargi betean, bainu bat hartzea, Larrugorritan. Eta orduan, claro, zein okurritzen zaio. Ez que dena dauka horrek. Azkenean, ez atentzio deitzen dit asko, ze lotxagabe ziren aitzakiak aurkitzeko garaian. Ez? Esan nahi dut, gaur egun, hori galdetu behar nizu, gaur egun ez gaude urruti. Zer iruditzen zaizu, irudimen kolektiboan zer gelditu da, edo zer dugu gaur egun oraindik, gurean, egunerokoan, gero ni horri eri eutxiko diot, sorgin eizari dagokionez. Ze elikatzen dute gaur egun ditugun sinismenak orduko egungo emakumei dagokienez? Sinismenak ez dakit, baina praktikak bai. Ikusi besterik ez dago, zuk salatzen baldin baduzu eraso bat, azkenean, zu zara, paitegitan eta fokoa zu begira la manada eta horrekin zegertatu den. Azkenean, fokoa zen, neska, jolgorioa zegoen, ez dakizer. Osea, eta hori bezala, bestein bat gauzetan, gero segun ze zerbitzu sartzen ziren, eta diputaziokotek eta familiak, eta ez dakizer, azken finean da, gizonaren eskubideak mantentzeko, punto. Nik ere erakusketan parte hartzen dut, ikusentzunezko batekin, Ikusi genuena gainera. Erakusketatzo ikusi genuen, goiurita diok, Maitenak noski, Maitena hor dago, miren hor dago, bueno. Eta ze artista talde buska, han elkartu zen, haze sorgin taldea. Komentatzen genuen atzo, hau garai hartakoak izango bagina, gongo ginen, baita... Erreta. Aspalditik gainea, oso aspalditik. Eta adibidez, bakoitzak ez, esan bezala, ikuspuntu batetik egiten dugu, egia da aman komunean gauza berdinak ditugula. Eta oso politia da ikustea nola artista bakoitzak irudikatu duen sorgine izau, bakoitzak bere erara, bakoitzak bere teknikak erabiliz, eta oso politia. Teknikarena baita politia da, Eta azalpenak, ez? Atzo bat zen oso bizita berezian, un artista bakoitzak azaltzen zigun, ez? Ze inspiraziotik, ze sortu nahirik, eta nola. Eta teknikoki ere bilaketa hortan, bazegoen obraren esanaiarekin lotura kasu batzutan, eta hori eroso goza ederra zen. Eta dena ikusi genuen argazkiak, eskulturak... Denetarik, bideo instalakuntzak... Nire kasuan baita bideo instalakuntza bada, orain ikusiko dezuena fondoan. Eta, aktorea eta kazetari izanik, esan nire esparrutik, ez? Bilatuko da zerbait.
Ez da lehenbiziko aldia, ni naiz adibidez ez naiz enpoderarteko parte, naiz artista gonbidatua, hori ere oso gauza ederra da, egiten duena enpoderarte, haratan nora joten den, beti ere beste artista batzuk gonbidatzen ditu, eta babesa ematen die, ez? Eta oso gauza ederra da, ze hori talde lan garrantzitsu bat ematen da, eta beti ere iriki egiten da, ez? Beste begirada batzuetara. Zuek adiez ikusten duzuen bideo hori, Murmur izena jarri nion, ikusiko duzue bertan indarkeria matxista, ikusiko duzue prostituzioa, ikusiko duzue emakumeen trafikoa, salerosketa, ikusiko duzue Hondarribiko alardea, azkenean, ez? Kasu eta ezaugarri berdinak dituzten gaur egungo gertakariak direlako. Nola unibertsitatean ere 150 izanik beti ere segun ze arloetan ez gaude hain representatuta. Nola diez ipuinetan Disney bezalako ipuin, ez? Moderno hauetan ere oraindik esaten diren horrelako gauzak, ez? Hauekin ez liatu ze hauek oso kontuz, ez? Beti ere emakumea gaiztoa da. Nola adingabeko askok behartuta izaten dira ezkontzera ere, beraiekin hori azkenen trafikoa ere badalako, kasunetan mamomi dugu 14 urtekin. Eta eta horrelako esenplu asko daude. Baina batez ere, nik jarri nahi nun agerian zan, nola, kapitalismoari ze ondo etortzen zaion emakumearen esplotazioa, emakumearen esklabutza. Zori askotan ez da horrela hain gordin esaten, ez? Gelditzen gara beste historia batzuetan, baina zenbakietara begiratzen badugu, adibidez, eta berandugo ikusiko dituzue zenbaki horiek ere pantaila aurrean, adibidez, UGTek bideratutako estudio batek esaten du Estatu Espainolak urteko 55.000 milioi euro aurrezten dituela, 55.000 euro aurrezten dituela, bi aldiz esaten dut. 1.000 milioi, 55.000 milioi. 55.000 milioi euro aurrezten dituela. Emakumeen soldata arrakala dela medio, eta beraien, edo gure, hobeto esan da, pentsioak eta langabezia ordaindu gabe gelditzen direlako. Asko kotizatu ere egiten ez dutelako, baina lan egin bai, ezkutuko ekonomiaren protagonistak izanik askotan eta zaintza lanetan murgildutako ofizioak izaten direlarik. Bestalde, prostituzioari eta dagokionez, eguneko Estatu Espainolean 5 eta 8 milioi euro irabazten dira emakumeen gorputzen salerosketan. Hauek zifrak dira. Honekin zer esan nahi dugu? Hau ez dela askok oraindik, ez? Esaten digute oso kuriosoa da, ez? Nola emakumeak pairatzen dugun indarkeria guzti hau hain agerikoa izanik, nola izan diteke oraindik gure hitza, ez, zalantzan jartzea. Hau da, datuak hor daude. Orduan nire intentzioa zen bideo honen bitartez, jendeari pentsaraztea, nola relato horiek, murmur horiek, hasten direlako beti ere de, bai, kontuz horrekin, badakizu nolakoa dan. Emakumea gure artean ez oso gaizki ematen gea. Ez da ez erokerragorik, emakume baltzur bat, baino. Horrelako gauza gaur egun oraindik erabiltzen ditugunak. Eta akaso oso gorpuztuta ditugunak, eta azkenean konstiente gauzak horiek, batzen badituzu azkenean sute hori, ez? Sute hori sortzen dute. Eta erreak izaten gara. Erreak izaten gara ez dugunean besteen aurrean ez garen hori izan nahi. Akaso erantzun egiten dugunean, ez? Eta ez dugunean burua jeisten. Akaso segurak sentitzen geranean gure buruarekin ere, hori ez dago ondo ikusia, ez? Nahi dugunean, gure lanpostuetan ere, haratago joan. Hori ez da ondo ikusia. Hau da, gauza pilo bat daude, nun zaintza ez bada, besteen ganako zaintza, ez bada, gure tokirik ez dagoela gizarte honetan, ez? Gogorazten diguten gauza asko. Bideoaina adibidez orain ikusten ari zarete da laburmetrai bat, hor dago emakume bat, ama eta umea, aita, tratu txarrak emateizkio emazteari, eta erabiltzen du gerrikoa. Eta gerrikoa izkutatu dukidu, ez, urazpian emakumeak. Eta dago momentu batean, nun ama, semea elkar begiratzen dute, eta semeak lagundu egiten dio amari. Aita dabil gerrikoaren bila. Hori da, berriz ere,
egurtzeko ama. Orduan, horrelako sekuentzio batek zer esaten digu besteak beste, umeak ere hor daudela. Umeak invisibleak direla. Askotan emakumeen kontrako, irrintzia sartu harra neuken. Emakumeen kontrako indarkeria oso naturalizatuta daukagu oraindik. Biktima beste batzuk izan balira, esaten dizuenik gaur egun liratekela hainbeste eraildako egongo, emakume eraildako egongo. Eta tratutxarra COVID-aren horrelako egoera batean aztuta ditugu. Baina emakume horiek oraindik egoera arriskutsuago batean daude. Eta hau ez da urrutian pasatzen den zerbait. Hau da gure etxeetan pasatzen den zerbait. Aldamenean pasatzen den zerbait. Beraz, emakundek adibidez, atera berri du kanpaina bat oso interesgarria nun azaltzen den ez zaitez publikoa izan. Hau da, egintzazu zerbait. Hau denon ardura da. Hau ez da emakumeen gauza bat. Hau ez da bihar 25 delako emakumeak bakarrik azaldu behar dugula. Zer eta gizonengandik jasandako indarkeria, milaka urtetan indarkeria jasanda gero. Hau ezin da horrela jarraitu. Orduan, artea erabiltzen dugu, sortzailea dalako, ez da? Eraldatzeko aukera zabala ematen digulako, interpretazioetara eramaten digulako, baino muinean, nik uste dut, ez da miren, denok ados gaudela, zer gertatzen ari den, eta kontrako esaten duenak, edo zer egiten ez duenak, garbi dago, bestearen alde dagoela. Beraz, ez bazara esaten den bezala, soluzioaren parte, arazoaren parte zara. Eta hau denon gauza da zalantzik gabe. Bai, orain emakunderen kanpaina horretan, zerbait esaten du, ikusten ez baduzu da begiratzen ez duzulako, horrelako zerbait. Hori da. Osea, esan ez, agarian dago. Bai, eta ordutik etortzen direnez, sorginiz aurretik ere bazegoen alakorik, ez da sorginizan sortu, ez da? Patriarkado baditxu ja, bere 8.000 urte zoriontsu, ez? Eta ideologi bat da, eta ideologi perfektua dela esango nuke, horretan bai zoriondu behar dudala, ni pertsonalki patriarkatoa, oso ondo lotuta dago, nun biktimak ere errudunak izatera pasatzen gean. Beraz, horixe ez, badagola zer egina, eta zorionez, inigo bezalako gizon asko baditugu ere, behar bezalako adienak, eta ez bestelakoak. Ni nago hemen lora jasotzeko, Esan duzunaren hildotik, nik gehien amorratzen hauena da, gure instituzioetan ere, horrelako ideologia oso errotuta dagoela. Hor, bada Maitena, lehen aipatu duzu, Silvia Federici handia, saiontan askotan aipatu izan dugu, batez ere kanpotiarrak gure lankideak oso Federici zaleak direlako, eta ondorioz gu ere, baina ze ondo azaltzen duen nola, eta sorginen garai hauekin ere ja lotuta dagoen protokapitalismoa, ez da? Federiciren begira da hor oso esanguratsua dela, oso argigarria dela. Hortek hasi ginen, ez? Teoria horri eutxita, ez? Beak esaten baitzuen, Kaliban eta Sorgina bere liburuan, ez? Sorgina iza emakumea ugalketa lanera mugatzen zuen, lanaren banaketa sexual berri baten garapenarekin lotuta dagoelarik. Zehazki, feudalismoa amaitu eta lan merkatu handitzen eskatzen den kapitalismoaren astapenekin. Zer pasatzen zen, besteak beste, sasi medikuak, ez, baginela garai horretan, eta konturatzen direnean, mediku izateak estatusa ekar dezakela eta diru ekar dezakela egiten dute gizonak. Kendu neskak, ze bagoatz gu, ze diru hartzeko eta estatua ez eukitzeko gu gaude. Orduan badaude, botere gerra guda bat da, tamalez, eta ez emakume gizon ez botere guda bat, beraz, izan gaitezen konstiente eta batez ere heziketa txiki-txikitatik ere ez umeak ondo hasi ditzagun. Norbait ipentiko dut topiko egido, tipiko egia zela, baina gaurko gaiarekin abestio jartzere beharrezkoa zen. Ederra da. Ederra da oso, Ederra da. Beno, erakusketa horren ezaugarri heldu beharko diogu agurtzeko Maitena,
aipatzen ari gara, aipatu ari gara, atzo izan ginela, bertan artista Eta jendeak pila. esango du bai, baina noiz. Noiz zer. Nun. Ez da zer pasatzen. Streaming bitartez jarraitzen gaituztenek ikusten dituzte, atzoko hainbat irudi, bertan bildu ziren pertsona eta obrenak, baina han jende gutxi zegoen, abia puntu hola petit komite bat izan zen. Bai, baina dira egun asko aurretik eta... Bai, printzipioz, azaroaren atzotik, hau da, azaroaren 23 urtarrilaren 9 arte, izango duzu ikusgai, Aranburu jauregian, baino, kontuz, igual urtarrilaren 9 arte ez, gehiago luzatuko da. Hala eta guztiz ere, aste arteetik larun bata bitarte horretan, arratsaldeko 5:30 8:30 bitarte horretan, joan zaitezkete bisita egitera. Ez da egite esan duzu, Aranburu jauregian, Tolosan. Bai, Aranburu jauregian, Tolosan esan duzu. Bai, ez zait Tolosa... Tolosa esan, hasieran esan dut. Baina hasieran azaldu du, Tolosa. Ja, baina orain gogorazten egiten ari garela, hombre. Ondo. Tolosako Aranburu jauregian, gainera eskertuta gaude baita, Tolosako udaletxeari potente hartu gaituztelako ere, eta gaur gauzatxo bat, zun bitartez, nork ez du sorginengan sinisten hitzaldia emango du Pilar Kareagak. Bai, eta ez galdu aukera baduzu ez, hori zun bitartez izango da, zuek sartu berdintasunen ez da, nik uste Tolosako udaletxeak zerbait jarri duela. Eta hor daukazue, beraz, bada benetan hausnartzea joateko toki bat. Eta zuei adibidez zer sensazio gelditu zitzaizuen, zuek bertan egon zeatela ni azkenen naiz objektibata. Sentsazioa, jakin nahi duzu, berriz jun berdetela. Bai. Hori gauza hona da. Berriz jun berdetela, denbora gehiagorekin, artista bakoitzaren lana ondo aztertzea, irakurtzea eta ikustea, eta nire sentsazioak, ulertuta baita jabetzea pixkat. Oso politia izan zen, eta lehen esan duten, bezala asko gustatu ziteiten nola artista bakoitzak bere erara ulertzen duen gai hau, eta nola azkenen berdina salatuz, baina bakoitzak erabatera, nola sortu da horrel elkarlan bat oso politia. Ze ondo pozen ez zuri ino goza bera... Nik uste dut goiorik esan duenarekin bai, nahikoa eta sobran badela. Bai, jende asko esan zigun, matiztxo bat gehituko nuki inkluso, iruditzen zait, obrek artelanek ematen dutela aukera norbera zutan sentitzeko. Eta ikaragarri iruditu zitzaidan gaitasun hori. Beraz, nik uste joan, alba da bakarrik, eta murgildu artista guzti horien zu hortan, ze badu la esperientzia ura nolabait sufritzeko edo bizi berritzeko edo aukera, ez? Eta apuntatu izenak, eta gero bilatu artistoi buruz informazio gehiago, lan gehiago, ze hortarako ere balio du erakusketa honek, emakume artistei estenatokia. Bai, behar bestelako tokia emateko, alegia, artean ere, historian eta beste gauza askoetan bezala, emakumeak hor egon garela, hor jarraitzen dugula, eta jarraituko dugula. Nik apuntatu orduan eta gehiago. Nik apuntatu nizen batzuk, eta agian jugo naiz gau batean Aranburu jauregia artelan batzuk laportzea, Pasatzen bada, badakigu zein izan. Atzo artista batek esan zizun, eskaini zerbait trukean, eta hitz egingo dugu. Oraindik pentsatzen ari gara, ze eskain dezakegun trukean. Baina aurkituko dugu, eta tartean, Miren Atxaga bezalako artistak badira, eta eskerrak ama barduzkigu, agurtu horretik gaur bigarren kafean gurekin izan zarelako, Miren. Joan da ondo esposizio hori, goza dezazuela, eta batez ere lor dezala bere oinarrezko helburua, ez? Estetikatik arago baiti, joa. Eskerrik asko zu, gonbidatzagatik. Plazerra beti. Nahi duzun arte. Izan ondo. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Don't ask me why, 'cause I don't know it. Never again. I hurt myself. And I don't want to feel that way. I don't want to go out and play. I don't know for how long I'll stay. Well, I am lost
home. I can't find it. Where is my home? Where is my home? Because every mistake I make takes me away from my home. I can't say anything. I am falling. Pushing myself as far as I can and keep on falling. And I don't want to feel that way. I don't want to go out and play. I don't know how long I'll stay. Well, I am lost and I need to find my place. 'Cause I am just running to find my home. Where is my home? I cannot find it. Where is my home? Where is my home? Because every mistake I make takes me away from my home. Take me home. I'm so tired of excuses taking me away from my home. Every mistake I make takes me away from my home. I'm so tired of excuses taking me away from my home. Every mistake I make takes me away from my home. I'm so tired of excuses taking me away from my home. I am just running, takes me away from my way home. Bueno. Because I cannot find it. Goiuri karte ditu batzuk egin ditu. Streaming bitartez jarraitzen gaituztenek ikusteko, eta batek dio, 100 saio, 100 programa, eta besteak dio, Pixu, bila, nabi. Osea, ez ditu mutur gehiago duke. ez muturra ez barkatu, hau oso goza serio da. Bai, Etxe bizitza eskubide bada, hori egia da. eta goiurik ez dauka eskubiderik, besteak beste, badagoelako espekulaziotik eta jeta askotik mundu santu honetan. Aizu, hori urrengo asterako. Hombre. Hombre. Entzin ezagun horren inguruan. Ze gauza lazgan jo inmobiletara eta zeitxaron zen jartzen zaituzte etxe bat alotzeko zure herrian. Badaki zer dan hori, nik Ja, ere pairatu pentsatzen detelako, eta ez dago eskubiderik. Nik esaten humoa, aizu, aprobetxatzen dolako momentu hau de publireportaje. Desesperatuta nago. Saio hontan zapalduen eta isilduen ahotsa gurera ekartzea, helburu bat ere, bada, eta goiuri zapalduen eta isildua. Txintxua zu. Eskerrik asko. Bueno. Zentratu gaitezen. Oida, Amarena. Amarenak. Horrela esan da, hitza bera, o titulua, edo marka bera, ederra du izena, Amarenak. Hori esan da nik uste deia gauza asko, ulertu daitezkela. Amarenak moda jasangarrirako enpresa bat da, duela 4 urte sortu zena gainak crowdfunding baten bitartez,
Eta, bueno, esan behar da, kanpaina oso arrakastatxo izan zela, eta, bueno, horrek ere eraman gaituela gero, beste 4 urte interesgarri, ez, izatera eta gauza asko sortzera. Moda eta diseinuaren bidez, euskal kultura eta ondarea berreskuratzeko helburua du, batez ere Amarenak, eta traola janzteko istorioak sortu zuen. Oso ederra iruditzen zait, janzteko istorioak. Eta batez ere kaiku jaka bat, ez, sortu zuelako Amarenak, eta atzean nagoen batez ere Oiane Pardok diseinatu zuen. Eta horren bitartez, bueno, aria tiraka, beste proiektu eder asko ere izango ditugu hizpide. Baina arropa soilik ez esan dugun bezala, gure lurraldearen historia da, gure egunerokoan organikoki gainea txertatzen dena. Eta oraingo honetan ere, crowdfunding kanpaina bat egin behar du, zer eta, kantauriko emakumeek zeramatzaten erdiaroko burukoen historioa kontatzeko ahaleginetan irikitzen den bide berri bati ekiteko. Bueno, Oiane Pardo, formazioz arkitekta dena eta bokazioz gure kulturaren bultzatzailea, arratsaldeon. Arratsaldeon. Ze poza ematen didan zuen benegoteak? Ja, niri baita ere, benegotea, superposik nago. Badakizu Oianek zer erabiltzen duen? Egun jasangarriak. Egun. Ui, barkatu hau zen. Oso ona. Hoi izan da, konexio potenten Orain arteko onena. Ez da gitetxetik prestauta zekan edo ez, baina ez, ondo, berria da, bale, oso ondo. Gaur egungarren saioa dugulako, entzule, orain txeko konektatu balin mazara, gaur egungarren bigarren kafea, berreungarren kafea hartzen ari gara, zuekin, eta noski, Oianerekin ere, moda antropologikoa zer hitz egingo dugun horri batean, ez? Hori da. Badago antropologiatik asko. Asko dago, historiatik, antropologiatik. Oiane, nola sortu zenuen Amarenak? Ze historia oso polita dago guzti horren atzean. Bai, bueno, de hecho, izena hortik dator baita ere, esan dezun bezala crowdfunding batekin sortu zen, baina hori baino lehen, ni esan dezun bezala baita ere arkitektura ikasi nun, eta arkitektu moduan nengon lanean kanpoaldean, eta, baneukan nire armairuan nire amonaren kaiku zahar bat, ez? Eta, munduan zehar nirekin eraman nun beti kaiku hori, eta olako batean, bere urteak zitun, eta pixkat xaharkituta zeon, eta aprobetxatu nun, etxerako bueltako bidai bat, beste berri bat erosteko. Orduan ikusi nun, saltzen etziala, edo ez behintzat ni nire amonaren kaiku hori bezalakoak, ez? Orduan erabaki nun, kaiku berri bat egitea, niretzat, nire kolore gustukoetan, eta, sin más. Eta gauza da, esan dertezan txinan nengon lanean, eta neukan gogoak nolabait, hausan 2016 urtea, etxera bueltatzeko grina, ez? Zeren bazirudien hemen egoera hobetzen zijoala arkitektoentzat behintzat, eta esan nun, egingo dudana aitzaki moduan behintzat da, kaiku modernoak egitea. Eta, hasieran aitzaki bat izan zana, crowdfunding honen bitartez azkenean, ikusi nun posible zala plazaratzea, jendeak ni bezala baita zeudela kaiku hoien bila, eta esan dezun bezala crowdfundinga oso ondo batera zan, eta Amarenak sortu zan horrela. Azkenean ideia zan, nire izenak esaten duen bezala, gure ama eta amonek erabiltzen ohi zituzten jantziak berreskuratzea, modernizatzea eta berriro plazaratzea, modaren bitartez, ez? Baina oso ederra da, antropologo lanak ere nola baita ere egiten dituzula, historian zehar murgiltzen zara, ikusten duzu nun dauden konexioak edo deskonexioak, eta saiatzen zara berriz ere gurera ekartzen, orainera ekartzen. Nola izan dira 4 urte hauek, ze kaikutik hasi zinen, proiektu desiente eduki dituzu eskuartean? Bai, ni azkenean zerbait oso polita ikusi nula batez ere crowdfunding kanpaina hartan, izan zen, alde batetik, kaikua baino gehiago niri interesatzen zitzaidana zan kaiku hori horren atzetik zeon historioa, ez? Eta adibidez, Txinan ikusi nun zerbait edo, beste leku edo zein lekutan ikusi nun zerbait zan,
arropak daukan gaitasuna istorioa kontatzeko. Hau da, niri gustatzen zitzaidan nik kaiku hori edo beste dozein arropa jantzitan neukala, ba igual norbait gerturatzen zaizu eta esaten zu, eta iaka nundik nun erosi etzu edo nungoa da. Eta hori ematen dizu zuri oina nolabait istorio bat kontatzeko, ez? Osa, nire kasuan, nire kaikuaren istorioa, Euskal Herriari buruzko istorioa, itsasoarekiko harremana, eta, gustatzen zitzaidan lotura hori nolabait. Orduan pentsatu nun, azkenean ikertzen hasi nintzenean kaiku horren istorioa topatu nun Euskal Ondarean dauzkagula altxor pilo bat, batez ere oial munduan eta janskera munduan oso ezagunak dianak. Eta batez ere nik pentsatzen nuna, eske hau, honi buelta bat emanda, nik berriro jantziko nuke. Eta hola hasi zan, azkenean pentsatu nun, norbait egin behartzula lan hori, eta inork egiten ez zuenez, ni egingo nula. Nei pasazitzeiten noian eren kaiku batekin hau? Ni junitzen Donostiko Arima hotelera, eta derrepente ikusi nunan zintzilik zerbait, eta esan nuen, eta hotel batean, eta zer da? Eta galdetu nun, eta kontatu ziaten historia. Zer politas, nekien hori. Gainea oso toki berezietan ere saltzen duzu. Osea, zu zaintzen duzu ni duela urte batzuk ezautzen dut oien, eta zaintzen du dena. Dena. Eta txikien ere. Beraz, adibidez, oraintxe bertan, Amarenak webgunea, badago hor, baina hortaz gain, jendeak nun eskuratu ditzakez zure diseinuak? Web horriaren bitartez, baino baita ere fizikoki, de hecho, hor ezagutu ginean Maitena, Tabakalera eraikinean kutsakultur, laugarren solairuan, bertan daukagu showroom bat, eta hor hitzorduarekin gerturatu daiteke edonor. Eta gero baita hartu dugu berri lokal bat baita Egian, beste lankide batzuekin, eta gero baita, zenbait salmenta puntutan, orain ja Arima hotelean eta beste hoteletan ez, baino gauden egoeran gaudelako bakarrik, gero bueltatuko gea gauzak baretzen dianean, eta badibidez hemen Tolosan baita, lehenago dela GKO Galerin baita badaude, Donostian, zenbait leku ezberdinetan. Oso bereziak dira pieza batzuk zuk esan dezuna, hori ikusten dituzu eta atentzioa deitzen zaitu. Zerbait dago, beraien diseinuan, beraie zerbait, ez dakit, izango da akaso, ez, badagoela hor oihartzun bat, denoi, ez, berpizten zaigula tripetan edo horrelako gauzak ikusten ditugunean gauzak edo zuri hori pasatzen zaizu, ezta? Hori denborarekin ikusi dudan zerbait da, eta oso polita iruditzen zaitzenen, adibidez, jende asko esaten du, baino, hain tradiziozko gauzekin lan egiteak, gero igual kanpora jutentzea, eta jendeak arraro ikusten du, eta justo aurkakoa, nik deskubritu dudan zerbait da, gure tradizioan oinarritzen zeanean, azkenean mundu osoan, baina mundu osoan esan nahi dut Japonian baita ere, azkenean hor dago zerbait, azaldu ezin daitekena, baina nolabait aman komuna dela. Eta bapatean, eske gertatu zait, igual Japoniako pertsona bat etorri, eta esan, hau, zerbait dauka nerea gogoratzen nauena, ez? Eta azkenean tradizioa dauka, uste, oteizak esaten zula. Como que lo local es universal. Gauza hori dauka, nolabait danok lotzen gaituna, eta hori oso polita iruditzen zait. Bai, batez ere, saretu egiten gaituelako, ez? Saretzen du etxe barrura begira eta kanpora begira ere, zu hori beste toki batzuetan bizitzen egon zeran moduan ondotxo dakizu. Komentatu dugu, Euskal Emakumeek erdi aroan jantzen zituzen buruko proiektu berria hortxe dagoela, burukoak da, ez da? Izena du. Konta eguzu, zertan datza hori? Bai, justu nengon hori, buru belarri entzuten miren zuen, ni baino lehenago, zeren justo berak aipatu duen historiarekin guztiz lotura dauka, ez? Azkenean, nik burukoak proiektua ezagutu nun, zeren Elkano Fundazioarekin baita nago elkarlanean, eta hasi nintzen nolabait, garai hartako orain dela 500 urteko euskal janskera
ikertzen pixka bat. Eta, ikerketa horretan, batean topatu nitun, irudi horiek, garai hartako euskal emakumeek eramaten zituzten, buruko horiek, falikoak eta geratu nintzen txoratuta. Zeren, karo, danok, ez dakitzuek, baina nik Mari Domingiko irudi hori nukan, baina ez nekin ez da nondik zetorren, zez nahi zeukan, eta hortan hasi nintzen, pixkat ikertzen eta begiratzen, eta irudi gehiago bilatzen. Eta hola topatu nun, hori azkenean, leno Mirenek aipatu duen bezala, hauek zian, ez bakarrik euskal emakumeek, baizik eta kantauri zonalde guzti hortan, emakumeek eramaten zituzten burukoak. Eta berak, ez dakit Mirenek aipatu duen, baina gauza izan zen, Elizak azkenean debekatu zitula, baina gauza, anekdotikoa edo da azkenean garai hartan Elizak derrigortzen zuela emakumeek eraman behar zutela burua estalia. Orduan azkenean, kristau lurralde guztitan emakumeek nolabait estali behar zuten burua, eta hau izan zen euskal emakumeek bilatu zuten era. Eta mendez mende eta urtez urte, nolabait exageratzen eta forma horiek hartzen aitzian, bai da egia hor daudela teoria asko eta oso informazio gutxi, zeren badaude jendea esaten zula, eramaten zutela, formak ziala nolabait eguneroko bizitzako objektuetan inspiratuta, edo orografian, batzuk esaten zuten zala nolabait jatorriko herria aipatzeko edo erakusteko, askok zian oso falikoak, baina justo Pierre de Lancre izan zen, berari esaten diote, berak izan zela nolabait esan nahi hori eman ziona, berez ez omentzun esan nahi. Bere interpretazio hori da. Eta horri izan zela itzakia, azkenean, 3 mende geroago, Eliza berak debekatzeko, eta emakume hauei esateko aizue zintzeate Elizara jun pinta hauekin, zeren, gero, baizeon baita oso esaldi on bat esaten zula, karo, emakumeek pasatzen dezue denbora asko zuen burua paitzen, eta gero etxean, eta familia, ez diezue nahiko kasu egiten, orduan ezin dezue hainbeste denbora. Hori pasatzen. Nolakoak zeaten, Zer gauza okurritu zaizkigun, badaukezu gaitasuna, gaiztu izateko eta gauzak egiteko. Bai. Zizatezun Fari handiak, Fari handiak esatezun. Fari handiak esatezun, Eta adibidez, Donostiako San Telmo Museoak Valentziagari eskaera egin zion, 50. hamarkadan, zenbait erreprodukzio egiteko. Hau da, historian zehar egonda, aleginik edo horren inguruan, berriz ere hori berreskuratzeko. Bai, azkenean niri, zerbait txunditu ninduna zan, justo hori, dala jantzi bat oso deigarria, zeren oso deigarria da, baina gainera, behintzat 3 mendez itzantzala euskal emakumeen ezaugarri bat. Eta batean gaur egun ia inork ez dula ezagutzen, eta igual ezagutzen dugu, baina ez dakigu oso ondo nondik zetorren, segaraikoa dan, adibidez Mari Domingi bera guztiz deskontekstualizatuta dago, zeren berez da garai ezberdineko arropak nahaztuta, eta bai, justo San Telmo Museoan, Donostian, badaude Valentziaga berak egindako erreprodukzio batzuk super polita gainera. Bai, oso interesgarria da, Juan Bixitan zebenetan merezi duela. Eta nik galdetu nahi dut, irratitik entzuten ari zaretenak, ez dut ikusten, baina streaming bidez ikusten izatenak agian bai, Oianeren kamiseta. Hori ez dut aipat. Bai, baina pixkat altxatu beharko dez. I'm a Basque single woman from the 16th century. A ber, azalduko diguzu pixka bat. Ez dut kontatu. Baina hau daukat lotura, gauza, historio berdinakin, da burukoak proiektuaren parte, de hecho. Gauza da, ipatu dut Elizak esaten zula, garai hartan emakumeek, jun behartziala burua estaliarekin. Baina, hau egiten zuten buruko hauek eramaten zituzten eskondu eta gero. Eskondutak zeudenean, edo alardunak bazian baita ere. Zer gertatzen zen? Hori, eskondu arte, eraman behar zutela, hilea motz-motza. Eta hor, bai aurkitu dut, Biblian beran, aipatzen dula, ezin baldin badezue burua estali, moztu zazue hilea, baina baita esaten omen dute garai hartan azkenean, zian garbitzen gu bezala, izurriteak zirela, eta antza danez hemen emakumek eramaten zutela, hilea motz-motzik. Gaur egun oraindik gelditu da hori pixka bat, ez da? Bada hemen Euskal Herrian itxura bat, emakumeek
adin batetik aurrera batez ere, ez? Oso hile motxera mateko joera, kolorinetakoa gainera, eta oso modernoa. Bai, eta bueno, hau, leheno aipatu duan bezala, berdin gertatu zitzen. Osa, batean ikusi nituen irudi horiek, eske gainera zian emakume super eleganteak, haien soinekoak, ez da zer, eta, bueno, hemen kamisetan ikusten dan bezala, eta ia motza, eta, bueno, eskenean iruditzen zitzaizkian, hain irudi modernoak, eta ez ezagunak aldi berean, non, bueno, eskenean pentsatu genuen amarenaken bitartez hau plazaratu behar genula, eta ezagutara zin. Zu beste kamisetak... Bai, eske, de hecho... Estilo berdinekoak, baina irudi desberdinak. De hecho, crowdfundingarekin egiten nahi geana da justo hori, osea, azkenean, ez dut esan nahi ikerketa bat egin dudala, zen, bueno, ni baino lehenago askok ikertu dute tema hau, baino bai egin dudana da garai hartako irudien errekopilazio bat. Orduan, bueno, errekopilatu ditut ja 200 irudi baino gehiago, eta crowdfundingaren bitartez nahi deguna da, jendeak aukera hori egitea. Orduan, jendeak aukeratzea zein irudi egingo ditugu gero kamisetetan plasmatu nolabait. Begira, amarenak.comen, eta crowdfunding honetan parte hartzeko nola egin behar da? Jendeak nola izan daiteke guzti honen parte? Adibidez, webgunean sartzen baldin badira, zuzenean dago irudi bat, non ateatzen naiz ni, de hecho, buruko batekin, eta hor klikatu eskero, ja zuzenean jutentzea crowdfunding kanpainara, eta hor daude, bueno, errekonpentsa ezberdinak. De hecho, dago bat berria jarri deguna, barne dituna San Telmo Museorako sarrera bikoitzak. Zenen baita dia proiektuaren babesleak, eta, bueno, azkenan aukeratu dezakete errekonpentsa bat edo sari bat, eta horren arabera nola, ja gainera kanpaina aurrera atera da, zeren ja minimal lortu dugu. 9.300 piko, ja. Bai, oso. Bai, ja, minimoa lortu dugu, osea, que ja konfirmatuta dago proiektu aurrera joango dela, eta bueno, aukeratzea nahi duten saria, eta ja horrekin, bueno, aukeratu dezakete edo parte hartu bosketa hortan, irudiak aukeratzeko, eta, bueno, segun zer aukeratzen duten, kamiseta bera, laminak, baita zenbait zozketak egiten ditugu, eta minimo, beren izena ateako da, etiketetan eta katalogoan. Eta izenagatik ez bada ere, hainbeste esaten dugula gure Euskal Herria maite dugula, bueno, hau bestera bat da, ez? Gure parte den zerbait berreskuratzeko. Ni tristen hau. Zeba? Ze pasatze zizu? Ez zizutela kuin jarriko berriro, lozei? Sartu naiz web horrian, eta nik nahi nun lamia soinekoa. Eta agortuta dago. Eta orain hasi bartzea eskatzen, aurpegin jartzen. Agortuta dago. Igual egingo dizu besteen bat, aurrerago begira. Bueno, Jane, plazer bat izan da. Akaso, begira, guztia hoia burutzen dezunean, etor zaitezke berriro ere, eta kasu horretan igual ikusi, kapela bakoitza edo buruko bakoitza, zertarako edo ze esan nahi zegoen atzean kontatzeko, eta bueno, Euskal Herri guztiak ere jakin dezala, ez? Pentsatu ean hemen oso bigarren buelta zaleak garela. Horregatik izena dugu bigarren kafea. Etorri. Gaur hartu duzu lehena. Ez izan bi alditan, orduan, Bai, bi bider esango dizugu, bigarren kafea hartzera etorri, bigarren ez. Hori da. Eta, amaitzen joan behar dugu, baino, nik esan nahi dut, lehen Maitenak aipatu dula, korrik alde ingo dula hemendik, daukalako Zoom plataforma bidez hitzaldi bat, eta hortara apuntatzeko, izena eman nahi dezutenak, berdintasuna@tolosa.eu zelbidera email bat bidali behar dezue, edo deitu 9466003 telefonora, eta hor lortzen dezue Zoom plataforma hortako esteka. Bai. Guk agortu beharko dugu saioa. Ze pena, ni banoken zerbait esateko baino. Gordeko dugu datorren astearterako da askar-askari egingo dugu. Dauku minutu bat. Gordeko dugu. Bai, gorde marko dugu. Merezi bere denbora, ez? Bai, merezi du. Baina entzulari esan behar dugu, bihar saio potolo, berezia datorrela, Donostiaragoa, Zurriola etorbidera, naizen bertako egoitzara, badauzkagulako bihar... Itxasoa ikustera. Bai, bi itzordu potolo askoak. Bai. Bata gabeko 12 aurrera. Hoi da, esna baldin bat zaudete. Naiz eraberritua gaur jaioko dela.
naiz 2.0. Hori da. Webgune berria, paradigma berria, Bai. kazetaritza egiteko beste modu bat, transmedia kontzeptuan zeharo murgilduta, eta bere protagonistak, hausnarketa hontan urteak lanean daramatzaten protagonista guztiak gurekin izango ditugu. Eta bestea, are garrantzitsuago Juri, bihar Emakumearen aurkako indarkeriaren kontrako eguna da. Baina Maitenak esan duen bezala, hau ez da bihar aldarrikatzeko zerbait. Ez da bihar soilik aldarrikatzeko zerbait. Hori da. Eta ea behingoz, giza gabekeri hau, bide gabekeri hau, denon artean txikitzen dugun. Ea horrela den, gu bagoaz, bigarren kafea bihar, arratsaleko 4:00 aurrera, saio berezian. Eskerrik asko denoi, musu bana, agur! Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea.